Egunon. 2000 Elgobarko Sarran 2013an egindako topaketa batzuk, diagnosia bat azkenengo 20 urteetako bidea aztertuz, hausnartuz, konturatu ginean, Elgoibarren euskal kulturan eta euskal gintzan jente desente zegoela. Jente asko zegoela bilduta hor. Arazoa, hor diagnosia hortan asaltzen arazoa, beraien arteko harreman ero loturak itxi zegoela. Eta aldi berean, koordinaziorik gabekoa. Hau da, herri ikuspunturik esan asaltzen hor. Orduan, guretzat, proiektu hau, lan proposamen honek izugarrizko postazioa eman digu. Ze azkenean, arazo bat detektatzen duzunean, eta horren irteera, horren posibilitateak konpontzeko ematen dizutenean, postu egiten zara. Elgoibarko Sarrak postu eginda, Gotzonek eta Gorka bion artean egindako lan horrekin, ze horrekin ikuspuntu. Segituko da, ez zenean. Lehenengo eta behin nahi genuena da, abiadura hau, hasten gara martxan, baina, Elgoibarko Sarra lehenengo Gotzon aurkeztu zuenean hau, lehenengo lana da, hemen nun dago aurrera eramateko. Orduan, udaletxeekin bat egiterakoan, udaletxeak baietza ematerakoan, eskerrak ematen diogu udaletxeari, bere ganatu ere induelako proiektu hau. Aldi berean, aipatuta da, udaletxean Maialenek aipatu du, Gotzon eta Gorkari ere, beraiek egitako lana, benetan, eskertzekoa da, ze beraiek lan hori txukun, desente eta ondo egin ditelako. Baina, lan hori horrela egiteko, hor egon zareten, Elgoibartar, berrogei edo berrogei kapitulu eragile, zuen, ikusten da, zuen denbora, zuen presiatu denbora hori eman, Gotzonekin alkartu, eta hori ematea, eta zuen azalpenak guztiorek ematerakoan, guretzat ere hori eskertzekoa da. Zegara, hortik ateratzen da, zuen aportaziotik ateratzen da liburuzka hau. Orduan, klaro, noski, Elgoibartarra zarete, Elgoibarren implikatuta da gaude, euskaran mundu desente, baina, klaro, hori ekartzen duena da, orain, amindik aurrera egingo dugun urratsak, egin beharko dutugun urratsak, koordinazio mailan eta lotura mailan. Baita ere, eskerra ematen dizkiot, hemen aurkeztu dian eskatila honi, zuen lan talde guztiak koordinatuko duela. Eta ezaretenak egon hemen liburuaren laguntza ematen, baina bai gaur etorri zareten hori ere. Eta etorkizunean, hemendik aurrera, apuntatuko diren jendeari lan prozesu honetan. Elgoibarko Sarrantzat argia izan zen, Gotzonekin egin genuen bilerak eta Gotzonek proposatu zuen lan prozesu hau. Argita zen postu eginean prozesu horren eta aurkezpen guzti horrek udaletxeak onartzea, baietza ematea. Baita ere, zuek Elgoibartar berrogeta piku kultur eta euskara gileak preste egotea, lehen esan dudan bezala zuen denbora, hau bakoitzako hitzaldi honetan edo konversazio hauetan denbora ematen da. Postu eginean ere, hainbat Elgoibartar preste egotea, somatzen dalako interesa dagoelako historia honetan. Ez da interesa euskararekin bakarrik ez, eta Elgoibarko euskara lotzeko. Orduan, hemendik aurrera, hau abia puntua besterik ez da, hemendik aurrera gure eskuetan nola da, hau nola egin. Amantatu dugu, aurreratu gara, baina hemendik aurrera dago zeregina. Zeregin importantea noski, zeregin potentea noski. Denok biltzuk gaituztelako. Denok biltzen garenean, zerbait lortzeko aukerak egoten dira. Elgoibarko Sarra nahi du hau aurrera ematea. Eta Elgoibarko Sarrak jarriko du behar diren, dituen baliabide guztiak, hau abiadura, harik eta hobeto joan desan etorkizunean. Dena dela, dakizuen bezala, Elgoibarko Sarra bera bakarrik ezin du egin ezer,
Beraz, gure, zuen eta Gobernuaren eskuetan, udaletxea Gobernuaren eta zuen eragile guztietan artean egongo da lan prozesu honen arrakasta. Besterik gabe, eskerrak ematen dizuet denori, eta egingo dugula eta aterako dugula zigur nago. Eskerrik asko.